Aurrekontuaren 70% hezkuntzan, osasunean eta gastu sozialean, hala esan duzu, ezta? Hitz bitzan, hezkuntzan, esaidazu, ze diru, nola? Bueno, hezkuntzan 150 milioi euro gutxi gora milioi igotzen duguz, 105 aurrekontua, nun indartzen alde batetik beken politika, beste batetik baita funtzionamentuko ohizko gastuak, baita eskola eskola publikoan, eta gero bermatzen dugu eskola hitzartuak ere, daukaten gastuak ere bardi mantentzea, baina gehien bat, esaten duten moduan, laguntzetan, beketan, aurtengo urtean eduki dugun kopurua txikituta egonda, murriztuta egonda, eta hor dago askunde handi bat, eta gero ohizko funtzionamentuan herri hezkuntza sistema honetan baita ere, hobekuntzak daude hor. Beste arlo garrantzitsu bat azpimarratu dezuna gaur egin duzuna aurkezpenean, osasuna, osasuneko datuak. Bai, osasunak ere igotzen du 102,2. Egia da, osasunak suposatzen duela bera bakarrik aurrekontu guztiaren erena, 3 milioi gitxi gora bera, eta mantentzen duena da aurten jaso duen igoera urte askanerako, hasierako aurrekontutik, onartu zen aurrekontutik gastu erreala igo egiten da, Osakidetzan, hori mantentzen dugu, eta aurrekontu berrian ipiniko dugu 2013ko amaierako gastu errealen gutxi gora bera. Horrekin zer da lortzen duguna? 2014ko, da urrengo urtetarako, da urrengo belaunaldietan datozen gobernuentzako. Gauza bat, gure Euskal Ongizate ereduaren gastu sozialaren kopuru errealak eguneratuta euki lehenengoko aurrekontutik, hasierako kreditutik, urte hasieratik, eta urrengo urteetan aukera hobeago euki ditugu. Zertarako, behin ongizate estatua mantendu ondoren, beste neurri batzuk indarrean ipintzeko. Inbertsio batzuk aurten ezin dugu zenak egin, pero pasadan urtean ez gendu zenak egin, horrek egiteko. Eta, azpiegitura batzuk ere atzeratuta daukasunak, ezin dugu zenak egin, urrengo denporetan egin. Baina, helburu nagusia gure erkideko autonomoan da, Euskal Ongizate eredua bermatzeko hezkuntzan, osasunean eta gizarte bazterkeriaren aurkako politikan daukaguna neurtuta gastua 2014tik aurrera eta urrengo urteetan nola izango da, maila horretatik atera, eta horrek suposatzen duena da, kudeaketarako gardentasun gehiago ekiko dugula, hori gastu soziala zerta gertatzen ari dela, baliabide gutxiagokin gastu soziala igo egiten dela. Eta hirugarren faktore bat dago, eta da gobernatu behar dugula ekonomikoki arau gogor batzuekin eta tinko batzuekin. Eta da, Europar Batasunatik datozen arauak. Defizitan, gastuen muga eta zorpetzen mugan. Eta horrek ere komplikatu egiten ditu administrazioen kudeaketako jardunak. Hiru alor nagusi horiek dirutantz nola izango diran zenbat igodan esan didazu. Edozein kasutan, iritsiko da alor bakoitzean momentu honetan adibidez gastu sozialean dauden arazo larriak gainditzera, iritsiko da udaletaraino hainbat eta hainbat gabezia, hainbat eta hainbat babes behar estaltzeko? Bai, aurrekontuak daukate, oinarrian daukate modelo bat. Eredua daukate. Eta zein da Jaurlaritzan daukagun eredua. Euskal gizartearen garapen jasangarri eta giza ikuspegi batetik egin behar dana. Eta hor lehenengoko ardatza da, ardatz bi daude, baina bat lehenengokoa da, hazkunde osotzaile bat eduki behar dugula. Gizarte kohesioan oinarritutakoa. Eta hori egiten da, 130 gastu horiekin. Baina beste arlo bat dago garrantzitsua da. Eta hazkunde bat eduki behar dugu oinarrituta esaupidean, prestakuntzan, hezkuntzan. Eta horretarako behar duguna da hezkuntza sistema mantendu, hobetzen joan, eta gero hori lagundu inbertsioekin, nazioarteratzeko politika ere indartu, eta gero berrikuntza eta ikerketakin. Hori aurrekontu honek berri garrantzitsu badauka. Hasierako aurrekontua, martxoan aurkeztu genetik ona, inbertsioa 112 milioitan igotzen da. Eta hori, uste dut, datorren urterako aurrekontuan ongizate estatua bermatu ondoren gehikuntza hori inbertsioan, azpiegitura orokorretan egiteko, baita teknologian, ikerketan, eta baita gure barne trenbide sareetan, garrantzitsua da, eta horrek egiten du, hobekuntza bat, 2013an aurkeztutako aurrekontuekin neurtu. Alorroietako guztietako langileek esango lizukete, baina murrizketarik bai ala ez? Murrizketak segun zerekin neurtzen dugun. Murrizketa daukagu sarreretan. Sarrerak murriztuta daukagu baldintza bekin, bat. Eragingo die langilei baina?
Langilei ez, hobekuntzak, eta nik uste dut alde batetik ekonomia hobetzen joango da, 2014 urtean, askunde izango da gutxi gora bera 1%koa, utzak akotx behatzikoa, eta horrek, ze ekartzen du? Ekartzen du, askunde horrek baliabide gehiago. Hori alde batetik. Bestetik, hobekuntza hori nola aterako gara Euskaldunok erkidego autonomean krisialditik. Urtera hori izango da, motela, leuna, eta geldirik egingo dena, epe ertain batetan. Ez da, azpitik askunde handi batetara joango, baizik eta aurten eroriko gara 1,1, datorren urtean, ia 1,1 helduko gara. Horrelakoak izango dira urrengo urtean. Aurten erori, eta datorren urtean igo, askunde positiboak ego dugu, 1,1, ia, 0,9ko askunde hori, eta urrengo urteetan, 2015erako ja ikusten da, enplegu netoa sortuko dela, eta, baina ateraldia, krisialditik, holako izango da, leuna, motela, eta luze xamarra.